hitzordua. Esperantza, finean, itxarotea besterik ez dela, irakurri nion, poetari. Eta ordutik zure zain egon naiz, luzaro. Zure minez presatu naiz, behar baino gehiagotan. Zure aiduru ikusi dut begien aurrean, giza paisaia oso bat desagertzen. Zuri begira begira, zahartu zaizkit, ia, zimurrak ere. Baina heldu zara, hemen zaude, azkenean, ez dezagun denporarik gal, goazen, abia gaitezen, ez dakizu zenbat gauza ditudan zuri kontatzeko, aspaldiko lagunak ere zain ditugu, ez dakizu zenbat postuko diren zu ikusteaz. Egundo antziko ez dugun hitzordua izango da, goazen, goazen azkar.